Giro dramatiko, akontezimenduetan. Karreran ezagun modun, zetorren gaur, baina ze pasau da. Pasa dela orduta la orden, da oraindik ez dela ailegatu. Atzo gabaz junitzen lota, eiot superrondo lo, eta gaur goxin esnatuna, eta iot. Ze? Normala iruditzen zaizue zuen exen lagunen mejores amigosetan egotea? Unitzen erantzuta, ez! Eta gero pentsonoan, aiaman nik nire exan kuadriako genti, bakizu zean medium mas kafe bat hartzian gauza honena, eta derrepentez eskun, bale, ikusten zuen album dauen pertsona hori? Pertsona hori multimilionarixu da. Baina multi. Irura bata! Gauzak pentsetogunek etorkizun baten ondo sartuko dizela, eta gaizki zahartuko direla. Eskontzak nik pentsetot, ja zigarela ikusten eskontzen kriston jeitxera eta kriston berakada, etorkizun baten, ja ez dizela egongo. Uste dut, eta nahi dut ere bai, ala pasako balitz, tematxa gaizki zahartuko dela. Aitzi! Ez daukate zer kontra tematxaren kontra. Sorbalda eta bularraren artean zazpi tematxa egunero esango dugu. Hau raro apur bat, ez? Ose... Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Kaixo, zeitxu! Hola! Kriston, aroak jarri dituzu orain txopikatu. Ja, bakio zein azakorda hona zen. Gure klaseko nagore ruedas. Bai. Zelako aruki pintxa zitzu zen. Ja, iconic. Eta pentsa gendule ruedas deitzotziela aru gaitxik. Bai, iconic. Nik uste hori zuzuk bakarrik pentsatu zenuela, eh? Ez. Osa, nagore ruedasek nahi du guk bera podcast ontan aipatzea. Igual bai. Ze ziur baten batek, beren guruko baten batek esango dio nagore aipatu zaituzte. Ez totzardureko seguru ez. Vale, hemendik buxu bat nagore. Mosutxu bat nagoretxo, beran omen ez ipinitxuaz. Por cierto, aitzi zelan za beste azte. Ba, oso ondo, goizeko beratziak dira, goizeko beratziak diren guztietan aipatzen dugu direla. Ze hiruak direnean ez dugu esaten hiruak dira, baina beratzietan bai. De hecho, aurreko grabaketan lehenengo grabatu genuen atalura Maialen Arzaiosekin daukagu lo aurpegi bat. Ja, fija unitzen. Eta hor, momento baten, karo, ze moztu itxogu, baina azte gabarrezka gauza baten konture. Zein? Hasi ginenin esaten... Ostia. Bueno, hasi ginenin hori esaten, eta de repente oianek hori rekortau iban, eta gero ikustega barrene garrarte iban. Bai! Osea, begi xokolan. Hortan ez zaiz fijatu. Jode. Ata ezin ditzen da, bueno, kriston karetu. Bueno, hau entzuliei... esan dut, ze gaur esnatu naiz mitiko izararen marka aurpegian neukan tipo. Mitiko, osea, hemendik onaino, esan dut hostia. Ez bazait geisten, hau, bai puztuta jeikin naiz gaur. Bai, banik esangot, gaur igual aspaldiko partez lo iotela eta ondo. Osea, milagro. Baina, bueno, ez dago moten, ze ikusiko zuen modu, mantela taidai da gaur, ze hasi baina horretik basu osei jauziate, botat kriston garrasixe, gradote da. Igual aldugu sartu ataleko... Vale, oia, alba duzu sartu. Ataleko... Karruselin, txaten entzorten berbi. Nik nioen bideo hontan, tipo... Karruselin sartuko. Vale, doazela ikusleta entzuleak, gure Instagram kontura, eta... post ontara. Garrasixe markinetik entzun da. Eta, bueno, total... Gera usekatu behar dugu, osea... Bai, bueno, baina ziketuko da bera bakarrik. Zalantzak dauzkat kapa, asko dauzka honek azpitik. Bueno, asko, beste bat. Bueno, total, nobedadik eta kotileuk. Bat, Alkarra soporretago. Alkarra soporretago. Lau urte igaro behar izan dira, neskak eta tartean. Ainhoa Vitoria egon behar izan da, guk maletita hartzeko, bueno, zuk maletita ez, porque orain izan. Baina, oporretan joateko, zer? Malagara goaz. Bai, Malaga goiez, Oianita, Aitzi, Ainhoa Vitoria, tani. Osea, bezeta eta Ainhoa gura izti. Gainera ekainean, osea, ez dela uztaia abuztua. Ez, ekainean goaz, ja laster falta da, osea, gutxi falta da, laster goaz eta pozik. Eta, aitxetuzunen maletiana, a ber, igual gero da gutxeate eta igual maleta bat hartukot, baina egixe da, atzenengo. Ez da rebote, Aitzi, ose esan nahiot, atzenengo. Rebotenik. Ah, vale, ya te digo. Bueno, diskutitu egitugu, ¿vale? Ez da baidan egon gara. Vale, minutu. Literal. Porque ez da, hau moztu dugu. Vale. Bueno, moztigu, tarte bat, diskutitzen egoga, oporreta erungogun motxila barra maletei buruz. Ja siga. Ze bueno, en fin. Vale, Total,
Malagara goiez. Malaga Ekainean. goiez, desitan gajuteko, Ainhoa Txuguaz dator, zela kondo pasauko Super. Ole. Vale, bestalde, a ber, gauza komentau beguz. Vale, daukagu gauzat komentatzeko, baina ia nola. Ja, eske oso kontu zibilibiga. A ber, zelan esango gu, aspaldixon sare sozialetan, kriston barri botateuz aitzi, Kriston barri botateuz. Hau oso orokorra da esateko, baina eski biltxegarren bietan gauzak eta esatugu, wow. Euskal panoraman gauza guapu pasetan da ze. Nik esango dut. Eduki sortzaileen boom hau ari den honetan, gertatzen Bai. ari den honetan, bueno, Euskaldun asko edukia sortzen hasi dira, eta tartean, edozein modutan eta edonola famatu egin nahi den baten badago hortik. Ja. Hori da igual apur bat lerroburua, ez? Bai. Bueno, ez bakarrik hori. Bebai da genti, asmetan da bena, programeta doiela. Bai, osea... Osea, ipintxotzun Instagramen laster, ez dakinon. Eta, osea, imaginau, de repente nik ipintxilez, Bixer, Viernes Deluxen. Bueno, ez dakit ja, Viernes Deluxe ya está. Bixer, egongo na, La Isla de las Tentacionesen. Bai, Hala. Bixer gauzatxoak datoz, eta gauzotxo horiek ez dira Eta ez heltzen datoz. bilabetetan. Eta ez datoz. Nor da nor, nori esateko, osea, nor da nor, inori esateko, zer igoleiken eta zer ez. Hombre, guzur bat igotozun momentun, komentau itxen da, eta hori, ez da ondo. Baina gizarte inklusibo bat garen egin, libriga danok nahi gune igoteko. Hori da debati. Hombre, danok librega, osea, askatasuna hortxe dago. Adierazpen askatasuna ere, bai. Orain, errespetua, edo nori errespetua faltatzen ez diozun bitartean. Karo, baina ez da egon errespetu faltaik, egon di guzurrek. Ja, horregatik, egin dezala nahi duena, baina kari, Ja. entera. Ja, eske da oso kari entera. Ez que ez dakit, tio. Bueno, sin más. Hori, bueno, gu barre batzu botatu guz. Ai! Eta jazta. Badakizuen horekin egon nintzen atzo? No, Aiora probatxoa. Gure fan number one-arekin, bai. Joan nintzen Iru Damatxora Limboko gauza batera. Eta karo, Euskal Wikipedia bertatik egiten dute, Iru Damatxotik, edo Ke guai. olako zerbait. De hecho, haiek izango ziren niri Wikipedia egin zidatena, ez esaten Seguro. nor koño egin behar dit niri. Karo, Seguro. Limbo Iru Damatxo, bueno, dena delako. Eta de repente, hortxe Aiora, majísima, begi oso politak ditu, Bai. flipatuta geditu nintzen. Bai. Eta hori, besterik Aspaldiz gabe, totela ikusi, saludo Akortana- bat hemendik Aiora. Bai, aiora jarraitxu gauza komentetan, ze beti kriston ilusio itxosku, zure iruzkin batek, zure proposamenak, itxoste grazixi, bueno, behin izten grazixi, aiorak ipini banin, nire markinar berban bat, egozala ikusten, bos bidar eta ez bala ulertzen. Beko kixe, Ez, zezan. Trentzi! Trentzi. Ez kopeti. kopeti. Nik ere hortxe enteratu nintzen nire kopeti Ja. zela. Ez que kopeta, Giputxilandia eta batua berbaitzen da jentziantzako, bueno, da, Naparro, Iparralde seguramente da, kopeta da, beko kixe. Baina, nitzako kopetia, trenza. Ulertzozu. Eta ze bada kopeti. Ba, ez dakit, galdetu markina xemeindar euskal kixasmo bana ez dakit, da? Argentineraz kopete da tipo festa edo lako zerbait, ez? Kopete, Tremendo kopete. tremendo kopete. Ez dakit, Ez dugu zer ikusik, ze da trenza. Ja. Así que, bueno, Bai, bai. bakizue, Giputxilandia batua eta Euskal Herriko beste txoko Kopeti. danentzako, kopeti, trenza. Zema denbora daukagu. Listo? Listo? Ah, claro, es que ez dakigunez zema moztu bidan. Ja, claro, egia da. Bueno, total, listo, onaino. Guazen entzularen galdera ikusta zein dan Vale. astentan. A ver. Ai, karo, es que eduki sortzaile buruz berbetan eta eduki sortzaileen galdera daukeuz. Toma, Bai. oso ondo josia. Bai, Ian Ruizek bialduzku aste hontan, Ian Ruiz majísimos lako vibra honemotosten horre muti horrek, Bai, ez dut ezagutzen. Ez, tiktoketik, baina zimaz, vibra hona. Entzutera goaz. Bai, guazen. Kaixo neskak, bueno, nere galdera. Zein da kukaratxo batek indizuen gauza ikitxuziena? Animo musu bat, aio! Bale, ba, eskerrik asko, Aupa, Ian. Mila esker, Nola gero da? erantzun gogu. Ian da. Ian. Igual Jan da. Hombre! Tia! Zeba ez, nik klasean txino bat egon zen Jan deitzen zena. Bale, baina esan nahi dut, a ber, Ian da, zarautzeko da, osea, ez dakit, janena imaginetan. Barkatu, ez daukat Ianik nire ondoan, Ez. horregatik aldetu dut. Ez que nire herrixen bada Ian Ian. bat, bai. Ian. Ian. Bueno, pues Ian, edo, bueno, Ian, bueno, ez dakit, Jan, sin más, Ian, punto. Baki zakorda baten,
Juan gure Juan, sare sozialetara. hostia, Juan Juan, gure Instagram eta gure TikTokera. Total. Eskerrik asko Ian erantzun gogu gonbidatuaz batera, laster datorrela, eta ordon bueltan eukiko guguaz, Eusko Princess. Vale, a ver, gauzatxu bat pasau da. Giro dramatiko, Giro dramatiko. akontezimenduetan. Sarreran ezagun modun, Eusko Princess zetorren gaur, baina ze pasau da. Pasa dela orduta la orden, da oraindik ez dela llegatu. Orduan, ze pasean da? Esto eskule denpori moten. Gu ja grabetan hasi biga, ze gero beste grabazio batzu dukuz, kisue gure grabaketa egunek lusik izaten dile, orduan, basori txarrez, Eusko Princessen atala, ez daukezue gaur. Bigarren aldiz, porque hau ja pasada lehenago ere bai. Sentitzo gukariz, Esango dugu. orduan, bueno, tal bat improvisauko gu, zein gogu, gure bizitze kontau, que ez, tranquil, osea, bigarren, elkarrezketa honen bigarren partin, preparaute gonken beraz atal bat, nahiko orokorra, orduan, bera kontau Improvisau, kontauko es lo que toca. Ala ere, Lo pues, que ez toca. bat zaizu eta lau gustatzen, pues jakin, gustatuko zaizu, Bai. Baina jakin improvisatzen gabitzala. Eta, azteko eta behin, gai bat, ze hau izan da gaurko arazoa, impuntualtasuna. Impuntualtasuna. Heavy, jendearen impuntualtasuna, A ber, baina eske, impuntualtasunan barrun be, bitxua, honi buruz aldugu pixkat berbain, daz Claro. baremo diferentik. Claro. Ze, nik ez dut pentsa ni superpuntuala nazenik, baina pentseot mobitzen azela 5-10 minutuen baremo hortan. Noiz da delitua impuntualtasuna? Nik esango neuke 15 minutu ja dala pixka tarpeitxo. Niretzako eskalan delitua ja da ordu erdi, 45 minutu ja da delitua da gorena, okerrena. Osa, niri 20 minutu beben txantzate... Baina, hor malguak izan gaitezke. Horrez gara hain piperrona jarriko. Gero, segun zetako bai, ze, karo, osa, igual, imaginau, segureko harrian adibidez asko pasean da esatugu, gatukoa zazpiretan, baina... Mundu guztia daki, zazpirak izan dira, zazpiterdia. Karo, orduan, hor agertzi zazpiterdi, baina talde handi bat ga, etxate bintxatzen delitu, ordu erdi berandu agertzi. Karo, ja, grabaketa baterako, lan baterako. Karo, ez da berdina lanera, kuadrilla artera, ez da berdina zita batera, ez da berdina... Bueno. Eldu batzu sekulo berandu zita bata? Nik ez ditut zitak izaten. Bueno, hija, ukizuz batzuk. Ez ditut izan, tia! Bizitza osun ez tozu zeuki. Bi. Venga. Benetan. Vale? Eta beti heldu izen da puntual? Nik uste baietz. Vale. A ber, ni biltzen naiz hor, ez da berdina hori esan dakoa kuadrillan edo adibidez bikoteak izan dakoekin, baina zitetan eta gehienez 10 minutu berandu. Bai, gehienez. Osa, gehienez. Oso gehienez. Bai, nire bai. Osa, nahiot, eta gainera txarto sentitzena, Osa, ni 10 minutxu berandu heltzen bana, txarto sentitzena. Bai. Baina, gero ere bai, depende norekin geratzen zaren, ze nire ingurukoak ere badiran nahiko impuntualak. Badago kuadrillan bat, ez dut bere izena esango. Ni bez, nik ez dut bere izena esango, baina gureko harrian da bat, asko da ez, baina bat zehazki, galdetzotezune zelan zoiez, esatotzu urtetan na etxetik, eta seguramente lehenengo hanki dutxan sartu dago. Total. Osea, Alare eta esango dugu, lan konduetan inpuntuala izatea, kiston errespetu falta dela, gainera, jakinda, zuri itxaroten daudela, eta honek jarraitu behar duela aurrera, ez daude bakarrik, osea, diot, honen ostean ere gonbidatu gehiago ditugu. Sin más, kompromesu falta ditzen zaio horri, eta pasatzen diralako. raro itxate, ze, zeinek ez da hona egitorri benetan zabizakoaz. Bueno, tampoco! A ber, aitzi gauza bat. Balde batetik penimotoste, eta beste batetik pixkata morruz izatot, badakit deuela bebai genti nahi da benetan zabiza etorri. Eta benetan nahi da bena da kriston gogo daukena. Eta gauza bat esan gotzuet, nik pilo bat igertot, gonbidatu bati, esatot zeunin benetan zabiza etorteko afan nibela. Ja. Batzuk igual esaten da bela, bale, Gu hemen ezer izan gabe, osea, baina... Batzuk igual esaten da bela, bale, jungona, igual satarra ez eitxearen, beste batzuk igual, venga, bale, jungona, huekotxu bat ingotzuet, oso ondo bintxantzate bai hori, eta beste batzuk, emozio bat, gogo bat, orduan penimotoste ze karo, pues badaz beste batzuk nahiko leukenak. Bai, badago jendea espreski, gauzak serio hartzen ez dituena, eta ikusten da hori ere, bai. Eta gero jare, bai, bigarren aldi hontan esan dugu, ez gara isili geratuko, ze koño, eske, klaro. Osea, gure lanari errespetu falta bat izaten da ere, bai. Eta txarto sentitzen bai, osea, zira baten, pentsaot, karo, egoera hontan zen bigu? Me encanta ze, agobiatuena oiane da, osea, Google ditu gara edukirik gabe, tipo, bale, eta orain zer, baina, karo, oianek ere planteatu behar ditu hain beste gauzak, eta horatzetik oianek aipatu du.
eta nondik aterako ditut nik orain rilsak? Guen plan, tranquiloia. Osea, egon tranquil guk gaur dana edukixe mongogu. Ez, tranquilga, zentzu hortan tranquilga. Lehenengo edukixe. Zer? Lehenengo edukixe. Zurreko Neskak sudurreko ulak. Niri atzo pasazitzaidan gauza bat. Ez que flipau Ez atera hemendik reel bat, oian, porque claro, en Instagram esaten. Flipau itxo. Kriston, zera, hileak Edukia. atera zaizkit sudurrean. Bueno, entzule maiteak, niri hilabeteotan Bai? sudurrean kriston hiletzarrak atera zaizkit. Osea, beti izan naiz, sudur hiletsua. Deukizuz, amen geixa, amen baino. Eske tijera hor sartzean gehiago bestean baino. Bai, vale. Aitzi gauzat esangotzut. Ez moztu hartasixekin. Ze hartasixekin zurreko ulak mozten bozuz, hasiko atzuz onaino. Meleni, ingo zu trentzi. Baina ez ditut depilatu. Ez. Moztu rekortau, pues tejako hilea rekortatzen duzun bezala. Hori ba, osea, zuk gauza bat sustraitxik entzen bozu, debildu itxen da. Ahuldu itxen da. Hori mito legenda da, Baina mozten bozu, hasi eitzen da. Bueno, ikusiko dugu, beste pasatzen den. Vale. Aztertuko dugu, ja. Bueno, ta kontua da, ni begiratzen nintzela izpiluan, Ez ta que nik esaten nuen, normal daukaz ez? zerbait zuk ez dauzkazu hileak. Bai. Tia, no me compares, flipando, Bueno. Ta egia da, nik sudurra, pues igual badaukada lapur bat gorago, eta ulertzen dut, igual ikusten direla gehiago, ez? Ez, a simple vista, pues igual gehiago ikusten. Ez Eske pixua atzo ikusten. begiratu nintzen, eta ez dakit den, hasi naizelako, bueno, krema jakin bat ematen, izan nuen gauza batengatik hemen, Bai. eta horrek brotatu duen, hilak hartu dituen, eta horregatik luzatu zaizkidan gehiago. Eta esatu nuen, eske ni horrela kaletik ezin naiz ibili, baina, tipo, kanpora ateratzen zitzaizkidan hileak. Bueno, ez hau jenti oso kanpun daukesena, baina ez da Baina dena mozten neskak? bez. Ez... Gizonetan, bai. bueno, ohikoagoa da, baina... Aitzi ontxeuliei buruz abezela. Baide batez, hau ez da mezu bat, neskei esateko kentzeko sudurreko hileak, bale? Osea, Ez hileak kendu. importanteak dira, bueno, gaixotasunak eta ekiditeko zehortxe zerbaitengatik daude. Nik Baina, karo, esango ja, nukizu eskentzeko, ateratzen zaizkizun momentuan, pues igual rekortetxo bat, bai, flekillito bat egin sudurrean, Ikusizu TikToka, ze sufridu ditxot, da gero uli buruz beste gauza kontokot. Ikusizu TikToka depiletan surtzioko lan. bai. Jorge Sairus ikusi nion. Nik neska bat ez dakit zein, baina sufridune bat Ez bere egin TikToka hori, tio, ikusten. ez egin hori. Zelan ingotzezu hori zuen sudurko itxauai. Ja, Bakizu ez eioten ametzetan. De Eske hecho. biure motoste. vale, konta, bitartean begiratuko dugu. A ber, agertzea atzu ezuei, ze pentsot erlasen haute duela, agertzea atzu ezuei TikToken mitiko loruk, txorixek loruk, Berritxu? ez, ulekorte bat eitzen pelukerixan. Loroa? Etxatzu agertzen. Ez. Igual ia da, baina izen da mitiko txoritxo bat eta uli, eta juten da pelukerixa eta eitxotzie korte bat, da eitxotzie mitiko lehenak euskal korti, holan, flekillo holan, eta atxazu da hau kapaka. Bai. Vale, agertzate beti txori mota danak eta ulekorte mota danak. Egona, astitan zier hori ikusten, pilo bat agertzatez, laike mototzie, Ez que, karo, agertzen zaizkizu like ematen diozulako. Vale, total. Nik pentsot loturi eukela. Gaur, atzo gabaz junitzen lota, eiot superrondo lo, eta gaur goxin esnatuna, eta eiot. Ze, Dio. eiot ametzetan, tranquilamente markinen lagunekin zelaixen pipa jaten neuela, derrepente etortatela txorizar bat, hartzostela hau ulen matorra dana, erun eitxostela, itxan, erun eitxostela, gatzatela hau dana, tipo heridakin, Vale. eta topetotela nire uli, holan, superpolitxo ipinitxe, zelaixen momento baten, holan, peluka mohon ipintxeko mohon, topetotela, Kasko, tipo kasko. tipo kasko, holan, eta momento baten planteetot hori injerteti nire burun, barriro. Osa, pentseot, nire ule propixu loruk ostuztena, ipintxi barriro. Ordon, informetana eta jutena klinika bata. Hau dana, superrealista, Jutena klinika bata. Esatostie, baietz, sartuko stila nire uli, eta superrondo gelditzuko atela. Total, nik ipintxot, osa, eitxot, trasplanti, Vale. ipintxot eta gatzate mitiko dana puntituk, jentik uli ipintzen da benin modun. Badakizu zerekin egiten dudan lotura? Zeaz, Atzo, bitanen egon ginen, kolaboa egiten, bai, egia edo sinceridadeari buruz, bai. eta hor aipatu genituen Svensson, injertoak, kolabo hortan, igual ez lotura izan dezake. Total, atzen ipini itxotela nire ule propixu, gatzeatela dana eridakin, baina ipini eitxot, eta ni tipo super arduretute, ai, uli, no seke. Eta total, esnatu ina, daiot, vale, listo.
guzurri izen da dana, ondora, puto loro, berdi zan loro. Puto loro. Berdi da urdine. Puto loro. Ai, ama. Ai, ama. Ba, justo loro aipatu duzula, duela gutxi galdu zen loro bat Euskal Herrian, eta gertu omen da hor Errioxan. Ah, bai? Gorri izeneko berritxun oseia hemen Donostin galdu zen bezala Antiguan agertu zela. Pues gorri izeneko loro bat ere bai, zakizen bat urtekoa, oso zarraia, Buah! galdu zen. Eta ikusi zuen notizixi tiburoiek anki hartziana. Ke fuerte, tia. Ikusi neban. Jun, Imagino. Maldivas, si atzo kontatu nizun, Bai, baina gero ikusi neban. Jun, Eta Maldivas gero eta eskonbidaian, Wow. eta marrazo batek hankajan. Wow, heavy, Heavy. Bai, bizitza. Osea, diot. Ostras. Ez da pasa alzaizun gauza normal bat. Hobeto hanka. Grasixi bakizu Ja. zekeizten. Egia da. Egia da. Notizixi kontetan, komunikabide geixenak, da zena, jo, zelako garen, bueno, dizen. Komunikabide geixenak konteta bela, tipuan ofizixu zein dan. Ginekologo de España. Ginekologo. Eta? Osea, como si es Euskalo zer. Ja, ja. Osea, hola? Típico, pero... Bueno, behintzat, egia da, adjetibazio hori ez da arrazista, ze normalean adjetibazioa egiten da, Claro, baina bide espainola dalako. arrazistatik. Espainola alako, baina izango balitze beste nunungu igual esan Karo, balitzake. diot, kasu hontan ginekologa dela esatea ez dauka Ja. helbururik. Bueno, klasista bai igual, Bai. Zer basatozu ginekologu dala? Balore geixa mototzen otizixei, ez dakit? Ja, obreroa izango balitz, igual ez, ja, ez dakit. Bai, Osea- arrazoia, bai. Ez dakit? Bai. Sin más. Bueno, zer geixa? A ber, Medikuanin rebizio bat egiot. Serena. Hau kontu emitzuet. Joder. Aurreko Kontamos. juritzen medikuana urtebete da gero rebizio bat eitxa bakizuenik tripak sensibili daukazela, glutena, ez dakiz zer, badakiz zer. Zara piztiz izatez eta tripai dagokionez zure tripak ere piztiz dira. Piztiz, total, oso sensiblik. Junitzen, eta, jun aurretik pentsa noan. A ber zelan nauen, ze karo, botaitxoaz kriston juergak, alkola templeu, Bai. juergetan nahiko templeu ibilina, gainera glutena dauken alkola bebai. Eraot. Glutena benaiko templeu, Bai. ber zaintzena, baina basiku. Ena pilo bat zaindu. Eta aurreko urtin junitzenin, zaintzen itzen pilo bat, eta neuen hain ondo. Total, jutena, eitxo errebizin joie, eta zagozte, malen, superrondo. Bai, Daukezuz tripak zoragarri, superrondo, informe bat pasausten, dana bikain. Check. Osea, daukezu osasune urrezku. Holan esazten. Oso ondo. Eta ezagozte, igerten da, Igerten da malen asko zauezela zaintzen, urra asko eraten, eta esagotzet, Jakingo bazen du. Esagotzen ez, solo es felicidad. Literal, benetan pentso dala, posik egotia, tranquilo egotia. Pozik zaude, Kari. Bai. Vale, konta. A ver, Sin más. osea, posigna, claro, nahuela Solo es posik. felicidad, bueno, Bai. pues igual daukazu zerbait kontatzeko. Ez dakit. Ez, osea, oso posigna egizan, momentu ontan bizitzan oso posigna. Oso ondo. Zu haitzi? Bueno, ez hain pozik. Baina, ez? bai, ondo. Hain beste, tampoco. Hasikoa galdetzen, haitzi? Osea, guazen hartza... Zelan za? garai hortan, garai hontan. Guazen Jode, hartza garai entrevista hau, hontan, zer tia. iso, gonbidatu bazinelez. Zelan za? Ba, ondo, pues udaberri trompetaria, udaberri asko gustatzen zait. Primavera trompetera. Udaberri trompetaria. Bueno, vale. Asko gustatzen zaitu da berria, baina egia da, ostia, gogor jo nahuela, temperatura aldaketak, ordu aldaketa aspaldi izan zen, baina bueno, oraindik hortxe egokitzen. Eta eske ez daukat gauza asko kontatzeko, ez da, Baina ere? posik za? Bai, a ber, triste ez naiz bizi. Baina, triste bizi naiz eta... baina hainbeste, hain zoriontsu, pues txika, bizitza da. A ber, bai, osea, esagera Gora hori beratxua. Baina esan nahi dut, justo aurrek urtin, rebizio mediko bardin hau ineban momentu hortan, eneuen oso ondo. Bueno, Zakit. perkal diferenteak ere, Perkal bai. diferenti neukezan, eneuen oso, nahiko estresauten neuen momentu hortan, enitzen oso posik sentitzen, beste arazo mota batzuk neukezan, eta egixea oingun junazenin, nahuela Feliziana, posik Feliziana. ondo, tranquilidadin bizina, eta Oso ondo. Nik uste dut hori zen dela nire tripean ongizatearen arrazoia. Izan daiteke, harreman estu dauka, nire aurpegiak brotatu egin du, azkeri bete hauetan badakizue. Ja, baina Zon- bota dukezu. Krema jakin bat, ez dut esango Ja. zein, Ja. baina bakizue nola izan dudan aurpegia, eta hori behar bada da,
buruko osasunaren emaitza izan daiteke. Baina, bueno, nik debate bate daukat gaurkoan, eta galdera zuzenki botako dut. A ber. Normala iruditzen zaizue zuen exen lagunen mejores amigosetan egotea? Bai. Bai, zebeitxu. Ez diot nik, niri pasatzaidanik lagun batek kontatu dit. Atzo hau galderi botazen duen gure benetan zabizeko taldin, junitzen erantzuta, ez! Eta gero pentsonoan, ai ama, nik nire exan kuadriako genti, zehazki, bueno, beran familixako bat eta beran kuadriako bat, nire mejores amigosetan daukaz. Baina harreman daukazu haiekin? Ez dauket super estu, ze super estu nitzako da, astero kafea tartzi. Baina eurekin oso ondo erutena, orduan segaitxe bota bitxuaz. Bueno, porque ya ez dira zure bizitzaren parte. Eta nire ustez Ja, ere bai, baina- zure iraganeko, bueno, ez duzu zertan pertsona hori ahaztu behar, baina nolabait gauzak sendatu behar badituzu, eta Itxain. hori da, sendatu beharko bazenitu, normalena iruditzen zait, bai bera eta bai bere inguru hurbilena, ez, zure biztatik kanpo eukitzea hilabete batzuetan behintzat. Guazen atata mejores amigos en temoie, zen nik hemen esangot, Ligatzeko bai edo ez? ligatzeko bai. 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 Baina... Osa, nik ez dut erabiltzen ligatzeko, Osa, diot. Baina da, Bueno, baina, osea- ligatzeko teknika bat edo tresna bat gaur egun. Inoz etxatzua agertu de repente random baten mejores amigos da esati. Ui. Bai, Osea, ena bai. eruten unas pertsonias. Bai, bada tipiku. Baina, orokorrin egixe da nik, oindala gitxine bala holan garbitxasun bat, pixkat, baina bestelan mantentzot genti, osea, egoten kentzen, eta nahitxe igual ez euki kriston harreman ez du, kariñu badotzut eta gaina interaktuetan bogu, segaitxik enduko zaitxot. Niri nauka jende batek mejores amigosetan nik dio dala, kari, entera. Osea, zer egiten Hombre, hori dut nik bai. hemen, osea... Hombre, hori zer ez. bai. Bueno, gaina, Eta lotxagabaren bat edo bestere bai, esango dut. a ber, nik konfesauko zuet, nik pertsona baten mejores amigos silentziaute dauket. Eta berak ez du ulertzen Nik uste dut pasota badala. pasota bada. Bueno, en fin. Nik uste dut ez da bela sekulo... Bueno, ez da bela sekulo garbitxasunik egin. Niri nauka, ez dakit ondo esan da. Bai, bakizeinek. Ondo, oso fuerte hori. Aitzi silenziau. Ez que nik zune mogun silenziau ingo neuke. Baina, bai. eske pertsonalki pelau iteziak. Vale, hori orde batean, niri ez zait normala iruditzen. A ber, niri exa eukitxi betxate normala bentsan zen. Hombre, hori azteko, Ba, genti bauke. benetan. A ber, depende de exarekin Nik ez, nola maitu nik ez. zaren. Edo duzun, edo... Eh, Baina adibidez, Ja, ere, baina, a ez ber. zaidana normala iruditzen, ez dakit hau jendeak egiten duen, baina liatzen zaren pertsona bakoitza mejores amigosetan sartzea. Ja. Osa, diot, Karo, gero horrek bota itxendi, edo ez jari, botaten. osea, ez dira inbesterako, no? Ja. Bueno, en fin. Nik Bueno. batzuk bai bestatzuk, ez? Liuk, A ber, liu. izan da kuk. Ez que segun, gero lagun harreman auki eskero, batzuk bai bestatzuk, ez? Hostia, lio guztiak ezin dira laguna. Ez. Ez, ze gero gainera batzuk, bueno, no zer esata. Tauromakikoak dira. Ez, baina esata juna, esku emonda bezu hartu. Nola? Ez dut ulertu. Ostia. Ai, niri oso monoa iruditu zitzaidan hori. Aitzi, mesedes. Super cookie, tío. Aitzi, mesedes. Kontu zeukibida mejores amigosen sartzen dan gentiaz. Ze Lagun batzuk, honetan. bai, ze batzuk, igual aldabe, txarto pentsau, edo igual pentsau aldabe, ostra, igual horregotearren, intensio sentimentalak dugu ezela. Nire kasun, ni lasai egon naiteke. Ez daukat ino... Zintzu dukezuz. Ja, neu bai, ustez. Osa diot, nik ez dut ligatzeko erabiltzen, azteko eta behin. Ez neupez, Ez dut sartzen horre donor. Mejores amigosetan bazaude. Bueno, de repente dago bengo. Osea... Bai, nirin bai, baina eski bera pesartu niñun. Claro, pues yo qué sé, pues ez dakit nor gehiola. Baina, Bai. bueno, buen rollo, Aitor Valcarlos, claro, Anatxu, txik. rollo ona, bai, rollo ona, sin más. Ba, holaxe. Kontu zibili lagunik onenetan sartzen duzuen jendearekin. Hori Eta ez da- sartu jendea provokatzeko, vale? Mejores amigosetan. Eta ikusten mozue baton baten inzau esela, ez pentsau zuekin eskondu nahi da bela? Total. Hori izango litzake... Lerroburua, eta honekin eta bizkotxo batekin, Arrosali. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Vale, bueno. Bale, a ber, arrosali teorixan. Karo,
ze pastan hemen, arrozalik daukela audixo bat, Eusko Printzesetzako, eta Eusko Printzes ikustozue ez dauela. Jarri nahi genuen hor, zera, landare bat, planta bat, baina ez da sartzen. Ez da sartzen da, ez dugu nahi apurtu. Orduan, bale, arrozalireko preparaute egunken ein baino, kontauko gu, gure, eguneraketa bat. Zuek gaur sentiduko harrian Ematen du impro, bai, sin más. Guga oin, zuei, gure, literal, gure gauza kontetan. Bale, aurrekun, akortasari aspaldi komentau gendule medium batena junginela, lur, mediuma, ikusgai dukezu atala, gero beran konsulta pribore junginela. Bale, oin dala gitxi hartu gendun beraz kafe bat. Bale, itxoin. Azpimarratuko dugu batez ere, bueno, alako... Ez garala olako sineskeritan oinarritzen, gure egunerokotasunean. Hombre, hori izta esan biharrik, ez haitzi. Bueno, badazpada. Vale, bai. Bueno, igual, uste dute psikologora joan ordez, oinarritzen garela mediumidadean, eta ez da horrela badazpada, argituko dugu. Juga behin beran konsulta, esaskuzen gauza batzuk. Interesagatik eta, bueno, entretenidoa irutze zitzaigun, eta errespetuosoz, nola ez, baina. Gauza horretako batzuk kontau izeguz hemen, konfiantza osoarekin, gure ikusentzulekin. Ez gara asko guzti ez dara, Ja, hombre, eta zuk eguneraketa egin behar duzu, A ver, guapa, tranquil. Nahi behar duzu, baina, ahí te lo dejo. A ver, guapa, kontuz zatozune. Nik ez dute zer esan behar. Ze gero jentik reklama hoitzen dago. Vale. Ondino gainera enoi oso alto berba itxa. Ez, zuk nahi duzunean. Vale. Baina gogorarazten dizut, jendeari esan zeniola. Eta zuk, ez daukezu ezer Nik ez duen ezer prometitu. Karo, esan Nik entzulei ez dien esan. Baina euki baukezu. Pasetan bada, zezuk esan zen, pasetan bada, prometitzeot, kontauko dudala. Dato larri izan emoten. Bale, hartu gendun beraz kafetxu bat. Eta, eske bakizu ez zean mediumaz kafe bat hartzian gauza honena. De repente jarte zarela eta asteatzuela esaten. Balen, zure aldamenean jarrita dagoen emakume hori? Multimilionario bat. Ondo kontatuko dugu. Mediumak konbokatu gintuen bioi, izan genuen kontsulta individualean, eta bukaeran bioi separatuta esan zigun. Neskak, zuekin batera gelditu nahi dut, kafetxo bat hartzeko, ze gauza bat esan nahi dizuet, bioi batera. Eta nien plan, bueno, malen, ja, adarrak jarri dizkit, ez dakiz zer, ez, malenek diot. Ufa, bale. Eta hitz egin nahi zigun proiektu baten inguruan. Bai. Eta, bueno, suposatu genuen, proiektuaren inguruko gidalerro batzuk eman nahi zizkigula, edo, bueno, zerbait ikusi zuela berak, bere buruan edo, eta kontatu nahi zigun. Eta, aste hontan geratu ginen berarekin. Kafe bat hartzeko, Donostin. Nik esatzuetan komentarixo izen da, holan, soltin kontoban komentarixo bat, oza, seginen kafi hartzen, eta derrepentez eskun, bale, ikustu zuen album dauen pertsona hori multimilionarixu da. Baina multi. Hori da, oza, ez aberatza, multi. Eta egixeanik, bitxune bala holan, pixkat, da zena bala, ostra, bai, igual emon leike. Siluzia, Botox. Nik hartu notzen itxura bat. Lehen oian egizatzet, hartu notzen itxura bat. Michael Jackson rebibi dute? Bueno, zer zen Michael Jackson? Bai. Multi. Claro. Michael Jacksonen arpeian zeraku zeuken. Bai, total. Fijau zinen, sudurre igualatu. Eta hildakoa bazen? Emakume hori? Hombre, guk ikusi txegendu zen dago, oza, guk ikusi gendun da ez baina, medium batekin egon da, igual horrere, zakit. Bueno, hori komentarixo inda gero ya. Super multimillonaria zen, ze kriston egia da, itxura zeukala, kriston eraztuntzarrak zeuzkan. Ez zeukezan nire mouko eraztunek, zeukezan onak. Claro, ez ziren berskakuk. Hori da. Ez ziren parfoakuk. Ezin xeinekuk. Xeinekuk, txaketi eta, bai, itxuraz multi. Eta total, horren ostean, egia da, gu joan baginen, berak kontatu behar zigulako proiektu baten inguruko ezaki zer, itzen genuela gauza askotaz, eta hortaz, kasi ez. Itzen genuen amodio kontuei buruz. De repente, zu hasi zinen galdetzen berari, bueno, eta esan zenidan hau ezaki zer, tani, malen, ez diogula pagatu behar, oza, karo, ez hasi, ez, proiektuaz kanpoko galderak egiten, porque... Ez, baina, bueno, a ber, nik ustot... Baina berak esan zigun, ez lasai galdetu neskak. Bai, bueno, a ber, aparte nik pentsetot, pixkat izezala, bera konta euskun guri gauza bat, gu konta egontzen bebai, oza, izan ja pixkat lagunarteko, bueno, beraz sortugu binkulo bat, orduan, bueno, ja konfisantza gehitxua da. Eta bai, oza, egixe da, benetan zabizi buruz, esaskun bebai gauza bat, ona, ez dugu kontauko, baina esaskun ona. Eta gero gure bizitza pribauko kontuk ibili gendu zen. Batez be zurekuk.
Ja, nik galdetu gabe, esango dizut ere bai. Ez que, errealidadi da, nire bizitza pribauko gauza bat gaitxik, ez aztela, bai, oso ondo. bai, super ondo, bai, hori da, Literal, oso ondo. gainera zuk galdetu zenion. Eta, ez que, dudaban dauken hor. Bai. Eta derrepente zure gauza bati buruz, hasi zan Bueno! transgenerazionala eta bueno. Ja, baina, hau, Atzera, hemen utziko dugu, ezin dugu datu gehiago. hemen eman. utziko dugu. Ni batzutan, kriston kuriosidadi motostela, ze gozan momento baten berbetan, bueno, bere bizitza pribauko binkulo batzui buruz, dago nintzen pentsan, ze izango litzake adibidez nire ama mediume balitz. Karo, olako kaso baten ze, dana galdetzotzezu, dana jakileike. Ez dakit igual ez litzaken txarra hau eta dana izango ni baldintzatzen abelako, ze geixa edo gitxean ni konturetu nintzen, ni lurren ajunda gero, bai egon nitzela pixka baldintzatut, Hombre, claro. Ez aztezan gauzakin. Claro. Eta horrek neurri baten, gauza batzutako laguntzotzu, baina beste batzutako, karo, igual, ez dakit, Igual iparra galduarazi egiten dizu horrek, baina Ez nik da esan hit. behar nizun. Ama mediuma izan da, eske edo zer pasa daiteke, oso esan nahi dut, nire ama fruta saltzailea da, eta nik ez dut frutari jaten. ja, Osa diot, edo zer pasa daiteke. Orain, urdai Ja. azpikoa, hombre hori bai, Kristena janari den da. ipurditik. A ber, egisa gero bai, baldintzatu ninule ni neu, bere gara isen, zezin horrek oso onerako bebai, zakordetana, ez aztela, binkulo bati buruz, ez toztela honik eitzen edo ez da lanitzako, Nor? Bai, hau ez Bai. dekien. eta momentu hortan, neuen binkulo horrekiko dueloa amaitzear. Ja. Orduan hori izan azken pausua. Orduan, bueno, zentzu hortan onerako. Onerako. Zuristotzun lako ezer esan? Niri esan zidan, itzein zidan, baina eske ez nuen identifikatu nor izan zitekeen. Bueno, hartu mikro hau nahi baduzu, eta itzegin bitartean, zuk ere Oia, bai, oiane. azkenengo parti iruro bat hain geu. Bai. Ba- Bai, Venga, oiane, la casa por la ventana, Nahi baduzu venga! hortik. Mediumidadiei buruzko kotille honek eta gero, kariz jarraitzuko gu bigarren atalarekin, eta gonbidatu ukiko gu, Oiane Alonso. Gure Bueno, community gonbidatu. managerra, bueno, a ber, gonbidatu. Geneukan gai bat prestatuta. Bueno, orain gaude. Zer diogu? Zer diozu? Kariz, sentitzo guatalau desfase bat bada, aldogunik onduen eitxenga, baina... Geneukan gai bat prestatuta gonbidatuarekin egiteko, baina nola ez den etorri, berriro ja, ez dut gehiago esango, barkatu. Ja, esta, Ez ez da etorri, pum. ez da Vale. etorri, baina igual hori gaixo ingenke gu, Egingo dugu. eta oian epe aportauleike beretik, a ber, ze pentsan daben, bale? Hori da. Ordon, gaixe da, Ez jarri aurpegi hori, oiane. Kari. Ez jarri aurpegi hori. Ez que, gaixe claro. da, Ez que ez dute zer pentsatu. Guk ere Bardina, ez, lasai. osea, kari, hau da impro. Ematen du impro. Gauzak pentsetogunek etorkizun baten ondo sartuko dizela, eta gaizki zahartuko direla. Osea, imaginau, gauzak oin supernormala dizenak, baina etorkizun baten seguruenik ez dizenak izango ja, eta gauzak oin ez dizenak hain normalak, hain oikuk, eta etorkizunin pentsegunek izango dizela. Esplikauna? Bai, Vale. bai. Hasiko gara igual gaur egun normalak direnetik, eta uste dugula etorkizunean Vale, ni hasikona. gaizki zahartuko direla. Eskontzak nik pentsetot, ja hasi garela ikusten eskontzen kriston jeitxiera eta kriston berakada, ja ise inorrezta eskontzen, eta pentsetot etorkizun baten, ja ez dizela egongo. Ose, izango dala, milionari xuen evento bat, baina klase media edo klase baja ez dala eskonduko. Bale, hau lotura honek izan dezak ere bai erlijio kontuekin, osea, kristautasunaren Ez. jeitxierarekin, ez? Ez, udaletxetik jende asko eskontzen da. Ez dinot Oroar hortik. ezkontzak, bale. Dinot, Kontzak. bueno, Festa. ez, osea, Festa. dalako diru asko eta bizitzi garestitzen doien egin eta gizarti be, bueno, ba, gero eta gatxo doien egin, jentik ikusiko da belako gasto tontotzat. Ba, justo esango nizuke gaur egun ezkontzak supermodan daudela festagatik. Eta gero Bai. eta hola Baina itzi, puztuago egiten gitxe direla. eskontzen da, Osea, lehen askoz normal hau esan mundu oso eskontzi, eta oin askoz normal hau da kuadrilla baten adibidez eskontzi 2 hiru. Eta beste asko ez eskontzi edo firmeti eta Baina ez da modan pasako delako.
Da diruagatik. Hombre, diru Diruagatik. gaitxi da. Hombre, Claro, claro. baina Ja, eske- baino lehen, ezkontzen baziren gehiago, kuadrilla Bai. bateko denak ez zuten kriston festoia egiten ez da ere. Osea, ez Ja. ziren gaur egun ospatzen Baina garai diren bezala. hortarako bai. Osa, esan nahi dut, nik pentsetot, evento hau mantenduko dala diru deukenen artin. Vale, ulertzen dute eta hainbatean ados nago ere bai. Eta ez pentsau nik eneukenik nahiko bodorrixo batein. Ni nahiko neukein, joen hori txako guztean Bai, bodorrixo eh? bat. Boingo neuke. Bai. Bai. Gustauko litzakide, baina, klaro, diru ez da hortako, kariz, beste gauza batzuk prioridadi di. Niri iruditzen zait, diru gastu bat, Baina oso hola, egun politxe by da. the face, Bai. baina un politxe, bueno, Baina pues, festa normal bat egitea hori polita da. Baina, Hori claro, bai. Ez que ez da egin behar, ez dakit. hain jantzia eta Claro, hain, ez? DJ kutre Pa batekin. ke? Gero jartzeko traktor amarillo. Ja. Ez que ez dut nahi, claro. Zuek ezinak eskonduko? Bai. Ezkondu, tema legalengatik eta beharrezkoa Baina batzutan. jaixei buruz nabi. Bueno, ospatzeko ez, binkulo bat edo, bai, edo elkarrekin etorkizun bat. Nik berez konfesauko zuet, nik ingo neuke bodorrixo bat. Baina, klaro, diru hor bada arazo. Dirua soberan izango banu, ere bai, baina ez dago. Diru sobra neuko baneu, preparau ingo neuke 500 pertsonako bodorrixo. Total. Bueno, ez ditugu hainbeste lagun ez da ere, Nik uste dut eta nahi dut ere bai, ala pasako balitz, tematxa gaizki zahartuko dela. Aitzi! Ez daukate zer kontra tematxaren kontra. Baina uste dut, gaur egun, Hildak ere supermodan dauden bezala, gaizki zahartuko dela eta ez dugula ulertuko zeba Violeta Mangrinanek sartzen dituen sorbalda eta bularraren artean 7 tematxa egunero esango dugu. Hau raro apur bat, ez? Osea, belar Niri me zapore encanta. honekin nola A ver. edan dezakegu hau, ezakit, Beitxu, edo genezakeen hau. niri piloa guzteate. Etxaten agustean da presixu eta etxaten agustean da horren ingurun, Kriston moda dago. Karo, gauza bat modan ipintzen danin, arrisku egoten da, hori oso garestixo izeteko eta gaina super romantizaute egoteko. Hori txatein beste guztean, baina matxa bera, da alimento bat, daukezena pilo bat nutriente eta gauzaon gorputzako, Hori beste gauza kafi bada. baino asko sobida, eta niri bai bintxantzate interesanti olako gauzak modan ipintzi. Osa, edozein gauza, onadan bitxartin, ipine isela modan. Esan nahi dudana da, ondo irutzen zait, matxa kontsumitzen bada, ze ona da, gorputzarentzako, Bai. baina etorkizunean esango dugula, igual pasaginen apur bat matxaren fiebre honekin, ez? Bai. Sukar honekin, ez? Ez dakit, zain Bai, besterako. gehiegi. Nik uste dut, gaizki zahartuko dela, Espainetan botoxa edo azido hialuronikoa jartzea. Bai, hombre bai, ez? Ja Zartzen danak ari da kentzen ja, daz. zartzen ari da ja. Eske, oso Danak gaizki. kentzen daz. Osea, baton bate kontxo momentun dudieuko baleu probetako, nik esango neuke, ja jentik ez da bela probauko. Eske gaizki danak kentzen geratzen daz. da. Ja, Oso ja. gaizki. Ez beti, Ez beti, nik Buah. deuket ingurun lagun bat inde deukena, eta berai inok ez dutze leukixo igerriko imposible igerti. Baina, Non karo, dauka, Espainetan? bai, baina, nik pentseot, jentia eskujutea kolako gatzeakuela txarto. Zezu berez igual, ipintxe mozu pixkitin bat, bueno, eske, Pixkitin bat. bizixu da hori, orduan karo. Ja, pixkiten bat, eta osea, importantea da, nun jartzen duzun. Jartzen baduzu, zure herriko dendako trastienda batean botoxa. Ba, igual, pixkitin bat jarrita ere, ba, ez dago ondo. Baina badaude estetika zentro Zuk ona. super espanpolitxe daukezuz. Bai, Nunca nadie dijo. bai, mentxantzat, a ver, ipinio lan, a ver. Orain ezin dut, Mentxantzate baietz. Zer? Bai. Nik esan bidot be bai, da pixkat lehengo tema ardina zer lasien haute, pareja monogamuk eta superpareja urte asko duretan dabenak, nik pentsetot gerua eta gitxe izango dizela. Osea, polimaitasuna, harreman irekiak... Jo paso, Polimai, neupe paso. Neupe Baina paso. raroa izango da harreman ez, Peitxu. monogamoa izatea. Bai, Esplikan gotzuet Ikuste zehazki zer. Ez dut pentsetan modatik pasauko danik harreman itxixek. Eurek, kontzeptu bera. Baina, bai izango da raru, topeti parejak, 50 urte alkarraz doizenak pareja itximodun. Zahartu arte alkarraz dauezenak. Osa, hori kontzeptu bizitza guztirako pentsetot amaitxuko dala bai lan,
bai bikote, bai kuadrilla, eta niri bekeston penimotozte, baina ikustot gerua eta dana dala harina haue, aldatzeko Bai, haue. hartu proba bota, ja. Bai, eta normala izango dela, hori, ukitxi, 5 urte bikote bat. Urrengo 5 urtitan beste bat. Eta igual zein behar ona zau, urrengo Baina zau. gauza bat, ere esango Ez dakit. dugu, eta azpada argituko dugu, osea, ez gabiltzala esaten, osea, monogamia ez da irten bidea izango, hori da diozuna, edo ez da etorkizuna izango. Nitzako bai, baina izango da, osea, a ber, Gaizki zahartuko da monogamia luzea. luzea, oroar. Osea, urte asko monogamixan doi esan parejak edo hori kontzeptu, jazta, nire bizitzako maitasuna aurkitu dut eta bizitza guztireko beraz, nitzako hori izango da minorixa bat. Vale. Baina azpada esango dugu, ez gabiltzala esaten, horren alternatiba izan daiteken polimaitasuna Ez. dela hartu proba eta bota. Ez, eta ez ga esaten Badaezpada, bez, badaezpada. hori, osea, ez ga esaten bez, guk edo hori nahi gunik, edo hori ez dugunik nahi. Ga esaten, pentseto gule ze pasauko dan. Gero Bai. iritzisek beste batzuk, baina... eske oso raro itxate, osea, bentsatzate ja jentik... Bestait, osea, gero eta normal hau edala... Eta kompromiso gutxiago dauka. Bai, eta normal hau edala... sartuako burun bai, da, alde batetik niri amor motozte honek, baina sartuako burun bai oso jarrera individualistak. Bai. Da, alde batetik oso ondo, ze norbene buru priorizauen bida, gauza gitxea gunta bidi, baina beste alde batetik, tranquilo bai, osea, gizartin biziga, talin biziga, Total. konpainixan biziga, ingurukuena be pixkatu lertuen bida, aguante pixkat be, eukibiko guzta. Total. Osea, ez dait. Super gaizki zahartuko da tabakoa. Ai, Tabakoa erretzea, eskerrak, Aitzi. zigarroak erretzea, baina bestaldean oso ondo zartuko da, perrak eta lako mierdak. ja, tia. Eta txarra bada. Txarraue, Bai, baina modan pasa dira ja, no? zakit. Nik askotan Ojalá gaizki kuerdan sartzen de repente badira, manguito, Baina kreo zarkituko dena gehiago izango dela zigarroa bera. Bai. Bueno, Hobeto, bai, hobeto. askoz hobeto. Zahartuko da bebai, uli, norberana estan koloreku eukitxi. Bai, Xametxak. nik pentsetot, amendik aurra, jentik gerua eta geixa, erungo da bela, bere kolore naturala, kendutenik. Baina Claro. besteanak, Ez dut uste. ez! Ba. Baina, pentsau gaur egun, oza, hitzi ditzakuna, pentsau gaur egun, norri kustoso adibidez, kolore rosa, gorri, berde Bueno, horrekin. nire herriko, 80 urteko senyorak, guapísimas ideales. Vale, baina De gaztetan repente, no. las mejores. sonsoles, Bai, onenak. hile urdin elektrikoa. Ja, me encanta. De repente, Mari Carmen, Edo hile metxa lila rosa. bat hemen, tipo lumi. Bai, lila. Oso Me Txuria encanta. eta de repente lila. A ber, niri Increíblea me da. encanta, baina nik pentsetot gero eta geixa tendentzi xidala naturalerutz. Eta gero Baina eta... hori orain. Baina, 20 urte barru ez. Ez da ditzer esan, Nik 20 urte barru ja pentsetot Mari Carmenek erungo da bela igual, incluso bere ule zurixe, Ai, me encanta Me ule encanta niri zurixe. be. O Eta sonsolesek erungo da bela. buruzoil igual. Edo ule marroie, edo txapeltxo bat, baina ja azul elektriko. Ja. Uste Ez dakit. duzue gaizki zartuko direla injerto kapilarrak? Ez. Ez. Bale, ingoazen esata, zer izango da, Baina, itxaron. Harremanekin lotuta, bai? gaizki zahartuko da, zure bikotearekin bizitzea. Bai, total. Ojo. Total, pareja adibidez. burgesak. Baina, Bai, bai. claro, eske nik pentsatu nuen behin. Zaharrak garenean, Bai, zergatik ez zure lagunekin bizitzea, guztiak elkarrekin, ja. erresidentzia baten baino. Osea, Ja. guztiak elkarrekin etxe batean, Ja. eta zure lagunei laguntzea, berarekin egotea, medikuaren era joatea elkarrekin. Bakizue, gero Osea, eta... ez zentralizatzea harremanak bikote zentrismoa, Bai. oro har. Hala ere, polimaitasun harreman askotan, hori izaten da Ja, bidea, baina lagunek, baina lagunetan monogamutan be sostengatzea. bai, Ez que, a ber, berez, gero eta hobeto ikusitxe da be bai, parejiantzako etxe diferentitan bizitzi ze gitxia erretan da harremana.
Hori bada beste pentsakera bat. Desde luego, eta ni naizen piperronarekin, esaten dizut hori dela bidea. Piperrona. A ber, eta ez duzu ikusten, adibidez aurreko baten first datesen ikusi neban, andra bat, topeta bana, bikote bat, bueno, andra bat zan, baina 80 piko zeukezan, First dates ikusten duzu? Ez, baina justo zapin eitzen da gatu initzen. Lehenengo zitak. Bai, eta esate ban, berak nahi bala bidelagun barra bikote bat, baina esatotzen, berak ez bala nahi, oza, bera nahi bala etxe separauetan bizi. Eta pentsenan zu, aizu listi. Bestelan seguramente, izango litzake rollo bat, againa horre da ditan, neski ikartzen abela, papela, dana itxeku, etxeko bier danak itxeku, a ber, kari. Ja, Nabil esaten horre da ditan, pentsatzen nabil separazio hori ez dela irten bidea, oza, igual gizon horregiko hezkuntza mota bat, ja, baina ez igual ditan 98 ez emakumeak. da ikesiko. Ja, bai. Orduan esan aldotzezun gauza honena da, bale, oso ondo bat agabeiz, zinera jongoa, mosutxu batzuk emon guguz, baina zu biziko zuretxin, eta nien izango zure krisedi. Bueno, eta tarteka pasa etxetik, lo egin batera, Bai. ez, bestela. Bai, Hombre, bai. elarruajo barko dugu egunen batean. Hombre, 80 ez dut ustez. Zergatik? Bueno, Beste ez dakit, debate ez bat, dakit, beste debate bat. Bai. 80 urterekin sexua gaizki zartuko da. Ez. Ez que ez dakit, enazen ez da horta heldu, ez dakit. Bueno, nik 26 dauzkat eta ez pentsa larrua jotzen dudanik asko, osadiot. Baina esan nahi Es que zuten claro. da, zuk bakizu zure edadeko errealidadi zein da, baina zuk ez dakizu zein dan 80 urte deukezu zeneko errealidadi. Osa, 80 urteko jentik zeitzen da ben, euskalo. Entrevista dauka honek, elkarrizketa bat egin. Hombre, genezakeen ekarri diko inguruan. honke, 80 urteko pertsona bat, hori galdetzeko. Ramon Agirre. Ramona, Ez Rama da, bazilatzen ari. Ramon Agirre Ramon izu maite zaitu. Kontua da, nik uste 80 urtekoek sexua bai bizi dutela. Osea, Bestera bata. bueno, haien erara. Diot, Poliki. gizakiak, hombre, ez dira hor pajak egiten hiltzen, baina diot, osea, haien erara, pues, bizitza sexuala, beste modu batean biziko dute, haien moduan, igual lastan batekin. Bai, hori da. Obviamente ez zaie ezer igoko. Hori da. Baina pilula batekin. Baina pentsetu zu, oia. Bai, fijo baietz. Baina fijo. Baina koito. Bai, Eneuk esango, baina eh? estiro. Vale, daukagu. itxain, faltak izati ondo sartuko dizenak. Hori, osea, gaur egun raroak direnak, baina etorkizun Normal. batean normaltzat ikusiko ditugunak. Kotxe automatikuk, eta ojos esatan hoien, guztiz automatikuk eta guztiz autonomuk, normalak izango di. Etorkizun baten ikustot nire buru, kotxi nolan. Destino ipini da bera bakarrik. Bai, bueno, Fijo. gaur egun ere batzutan. Ez dakitzuk, ni manuala dauketa, nik neuken biodana. Konta manualana. Ez diot kotxean, Bai. gidatzen zaudela ez dakit pantaiatik edo WhatsAppak erantzuten dituzu. Baina hau saldotezan. Konta hori. A ber. Erdera, espainolarena. Vale, a ber, gauzia, nire oso kotxik graziosoa da. pantai deuke, eta WhatsAppa heltzaten bakotxin pantaian agertzen da, eta nik aldot erantzun, ibilibarik, ze ez dut hartzen mobile Ez kotxin. hartu behar. Mobile kotxin. Baina aldot erantzun, ahoz, karo, zepazetan da, nire kotxik erderaz bakarrik ulertzen dau. Ordon, WhatsAppak kotxetik erantzuten boitxuaz, erderaz erantzun boitxuaz. Ordon, nik ez duten ez erderaz berbaitzen WhatsAppetik, inoaz, Raroa da, de repente malenek. ordun avisa enbiote beti esatot, hola, voy en el coche, por eso te escribo en castellano. Bai, Eta atzerengo baten Ainhoa Vitoria zelako barri. bai, egia da. Ay, ama, te escribo en castellano porque mi coche no habla euskera. Da gero aztena, llego en 5 minutos, ya la ha avisado a la otra caca. Egia da. Egia da. Bueno, sin más. Kotxe autonomuko ukikeuz. Bai, kotxe autonomuk. Ondo zarkitu dago esan da. Ondo Zartuko. Ondo zahartuko da, eske raro egiten zait. Frutak eta oroar janari freskoa plastikotan bilduta egotea. Gaur zoritxarrez, ez diot ez dut esaten Wow, aldena fatal honik, hori. baina gaur egun raroa eta oso gaizki iruditzen zaigu platano zerri bat plastiko poltsa batean bilduta ikusten dugunean, ez dago necesidadaderik asteko eta behin. Ez da bapen necesidadadik. Baina creo, etorkizun batean gero eta normalagoa izango dela eta ondo sartuko zaigula. Bakizu ez Edo izango agian da ez bai. dira plastiko horiek existituko. Ez dira plastiko horiek existituko? Ja, ez que ez dakit zenbat erixaleukiko guzan.
debekatuko dituzte, edo... Ja. Bakizu eze izango Ja. dan munduko gauza normalena, eta honek kriston peni eta arduri motozte. Super gauzak itxingo guz egunerokotasunin. Beste ana, makinak eta gauzak ingozkue, fijo. Osea, Bueno, gaur egun supermerkatuetan ala da. lanpostu asko desagertu ingo di, eta gure egunerokotasuneko txorrada asko, fijo, makina batek, oiak o asistentik ingozkuzle. Adibidez, imaginau. Ojalá. Ojalá, bai. Ez. Bai. Ez. Denbora libre gehiago izateko, zure gauzak egiteko. Ja, osea, optimizazio... Justo Ja, aste baina- honetan, birala eginda, ez dakit, publikazio bat, edo, ez dut nahi, ia erabiltzea idazteko, edo artelan bat egiteko, denbora gehiago izateko, etxeko gauzak egiteko, edo, baizik eta iak etxeko gauzak egitea, Bale, bai. denbora gehiago izateko. Osea, iak ez duela edozin kasutan ordezkatu badezake ere, ez dela hortarako erabiliko. Eta gehiago erabiliko dela, guri denbora libre emateko. Baina esken itzako horrek arrisko handi baduke, eta pentsu dela, ia ja hasten bada etxeko fregau behitzen, ja hasi da idazlanak eta irudixek eitzen, orduan, pentsu datzein amaitxuko bala dana eitzen, eta galduko gendule bizitzean zentzu, zeske ez geunkela ingo ezer. Por cierto, ez da ia, da AI. Ja. Ah, Bale, egixe. Bueno, dagoeneko oso zabalduta dago adimen artifiziala, eta ez bakarrik, osea, teknologia oroar, orain arte eskuz egin izan diren lanpostuetan, esan dakoa supermerkatuetan, pues lehenengo sartu ziren makinak, osea, makina nola dira? Diru makina Bai. registradora, nola Bai. esaten zaio horri. Bai. Eta hor egoten zen langilea, gaur egun ja langilea ere ez da egoten hor, zen makinak berak egiten du dena. Osea, lanpostu gutxiago. Hori pasako da. Gaur egun ikusten badugu, etorkizunean, Gauza bat, nik ikusi neban, edo ametzetan edo, nik ikusi neban robot bat aringarin korrikan testigu hartzen. testigu hartzen, korrikan. Edo txiste bat zan. Ez dakit. Nik ikusi neban, okerrespanabil, Hostia. unibertsitate bateko ikaslik, eibela robot bat, eta gaina zan robot bat mitiko, holanda biena. En Osa, plan mitiko TFG? zintz, eta testigu hartzen. Me suena. Korrikako. Bai, Ez dakit, bueno, izan liteke. Izan liteke. TikToken Edo ikusi ia neban. zen. TikToken Iaz. ikusi neban. Bueno, zer gehiago? Amaitzeko baten bat gehiago esango dugu? Seguru etorkizunin normala izango dala, kuadriak ez eukitzi. Bakarrik? Ez. Bakarrik, Ez. Baina eukitzi, bueno, bai, kuadriak bai, baina eukitzi kuadria sako. Pues egia den. Osea, lagun talde diferentik. Bai, ni pentsot hori izango dala normalidade barrixe. Bueno, ala bada, ongi etorri izango da normalidade hori berria, guk dagoeneko ezagutzen dugu. Bai. Así que listo. Conforme, Egia da. Zer Ez baite? dut hori gaitxik erosi más grasiste. Guk dagoeneko Bueno, ezagutzen bai, du. ez? Bai, bai. Badaukagu. Bai. Bueno, ondo. Oso ondo. Zerbait egitu nahi duzu oian, Ez. Ez? Osa, zuen sarien nire biherreko kuadriako. Bai, literal. Ke guai kuadriako. Kuadri, lo. Atatu kamiseti. Pendiente daukagu hori. Ja. Baina benetan. Kamisetak egitarena. Venga, vale, listo. Bueno, Bueltan ezaguz. entzularen galdera erantzungo du, vale? Entzulearen galdera. Bueno, entzularen galdera entzuteragoaz. Kasu hontan, Ian Ruizek bidali digu. Kaixo neskak, nere galdera. Zein da kukaratxo batek indizuen gauza ikitxuziena? Animo musu bat, aio! Ai, eskerrik asko, Aupa, Jantxu. Jan! Jo, edarra galderi, Dios. A ber, Hasiko bagina hemen kontatzen. Ja, a Zenbat ber, denbora daukagu, Ian? gutxi, denbora Gutxi. gutxi. A ber, nien oie holan intimidad handi konteta. Hombre, ni ez da. Baina, kasi que zeitzi da, Nik laburran esango dut, putokasorik ez egin, Neupo bai. bota eta utzi, beste mierda batzuk priorizatzea, tipo gimnasio, de repente, Tipo, bueno, no, izata sekar. Tipo- Klabe bat esata juna. enoi esatanik ez da. Esangot be bai, ni izeten existi. Hori oso txarra da, Hori, Fuerte. hori da, emoten da,
Ez da lainbesteraino, baina Bada. gero hori... Ostia, igual gauza okerrenetakoa hori da. Bai. Akordeta sarie debekatuztenin topless eitxi. Ah, bueno, debate, eta niri, Guau. bueno, debekatu ez, baina... Bueno, debekatu ez, baina esasten ez dut Iradoki ez diola Iradoki. graziarik egiten. Iradoki. Toplesa egitea esango dugu. Hitz egin dugu honen inguruan. Baina ez gendun esan esa eskuela. Bai, Bai, esan genuen. esan nahi Reel genuen. bat eta Bai, guzti bai. gozen. Bai. Akordatzen naiz. Bueno, sin más, adibidez kasu hortan ni postena, no zen kaso ekin, Hombre, claro, estas lolas hay que enseñar. Claro. Hombre, no. Esa baldin diri, tipo batek nire tetak erakutsi edo ez. Eta gauza txarra Guapa. bai. Baina, bueno, esto kontauko. A ver, bestela zer da hau. Psikoterapia, de repente. Ya, de repente ez. Hemen libro abierto, porque ya A hasi ver, bargara... Nik pentsa dut ez da bela entzungo, así que barren da. Bukatu dugu atal raro, random... Gauzat esango hau. zuet, ondo pasau dut, Ondo pasau dut, bai. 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 A ber, goguneuken Eusko Printzes elkarrizketatzeko, baina, bueno, ondo pasau dut eta tal, oia, divertigarri gatu da. Bai, ondo. Reelsek atalik ez. Oian Bai. gure super langilearen parte hartzarekin ere bai. Eskerrik asko pitxin, animetarren. Honena. Eta entzuli izan, datorren aztera arte, ez dakigu ze ipiniko egun portan, bueno, ikusiko zue. Bai, nik badaki tituloan jarriko dut botata uzten zaituztenean. Perfecto. Plantoia ematen dizutenean. Perfecto. Bai, Ba, listo. holaxe. Mozitxo bat. Iruzkin du, badakizue, like eman mesedez, kriston ilusio egiten digu, maite zaituztegu, bueno, sin más, ez genuela aspaldi esaten hau. Ja, bueno, sin más. Ja, justo entzule batzuk bialdozkue galdera bat, eta esatozkue, maite Ai. zaituztegu, bueno, sin más. Ai, honenak. Bueno, eskerrik asko, muxu. Aio. Agur.